San Pedro jaiak, hemen Leaburun ere urtero ospatzen diren jaiak dira, zuentzat egun berezia da? Bai, gaurkoa, bai, bereziki, ba, San Pedro una, oraindik Leaburutarrak, bati bat, lehengo jendeak, baserritik bizi izan danak, egun hori jai hartze zuen, gaur egungo jendeak, etxetik kanpo lana egiten duenak, ba, normalean lana egiten du, egun hau jai hartzea zaila izaten da. Baino adineko jendeak eta bereziki umek egun handia izaten da gaurkoa bai. Gaur adibidez mez egin duzu ondoren jolasak ere badaude, hemen adin guztiak hartzen era kontutan, ez? Bai, meza gero 11etakoa izan da herritarrentzat. Jendea egon da, bati bat adineko jendea eta guan ja jendea lanetik etxea datorren bezala, umen eguna egongoa baita ere arratsaldean. Eta azaltzen jungoia gero barrikoteako. Zer izareto ospatzen gaur? Herriko festak. Eta gaur zegoen da? San Pedro eguna. Eta zuen nola ospatzen duzu eba, San Pedro egun hau? Leaburun. Ume jolazakin, meza, barrikotean. Amaiketakoa. Gero gauen barrikotea bukatzeko. Eta zuen joten altzarete ba, mezara eta barrikotera eta horrelakoetara. Bai, bai. Festetan da on gauza uzita. Gusten dugu hemen, ume desente bildu zaretela jolaserako. Normalen ume asko biltzen zarete? Bai, asko. Eta orduan gaur ze plan? Aurrene disfrutatzea. Bai, gero gauen ondo pasatzea. Aurrene jolastu, ume jolasetan, gero txokolate hartu, eta gero barrikotea. Eskak, zu ez ari zarete egiten? Altxorraren bilan behar den. Eta zergatik ari zarete gaur bajo lasten, segun daba gaur? Leaburuko festak. Eta ze egiten duzu zuen festetan? Jolasak. Oto pasa. Eta gaurko ze plan duzu edo, ze egin duzu gaur egunean zehar? Jolastu. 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 Gaur barrikotea. Baina zu joaten altzarete bat barrikotera? Eta zer egiten duzu bertan? Jolastu! Jan eta jolastu! Beraz, zuen festa jan eta jolastu dira. Bai! Guztin hauetan